Dum, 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 dum. Más tiempo quiero tener para jugar con mi suerte, de haber caído en la tierra y de esquivar a la muerte. Crecí pensando en la vida, la muerte no me ha llamado. Amo el respiro profundo, así yo le he contestado. Kaixo, arratsalde on denoi, zer moduz? Hasteko neure burua aurkeztuko dut. Ni Stein anderea naiz, Gertrude Stein. Gertrudis. Estatu Batuetan, eta han nire etxean bilerak antolatzen hasi nintzen nire lagunekin. Arteari buruz hitz egiten genuen. Haietako lagun asko gerora oso ospetsu egin ziren. Adibidez, Picasso, Hemingway. Hori dela eta gaur festa honetara gonbidatu naute artista bati buruz hitz egiteko. Eta horretarako Ederlezi abesbatzaren laguntza izango dugu. Behin, bilera haietako batetara, Diego Rivera margolaria etorri zen. Guanajuatotik. Orale! Orale! Handik gutxira bere emaztea etorri zen bere margolanekin. Oso margolan ederrak zituen emakumeak. Beraz, gaur emakume honi buruz arituko gara. Gizonak gustuko dituen emakumea da. Bere Diego gustatzen zaio. Rockefeller familiarentzat Leninen erretratua margotu zuen Diego bera. New York erdi erdian. Leon, ukrainiarra ere, gustatzen zaio. Leon Trotsky. Hau ere Leninen ondoan zegoen margolanean. Emakumeak ere gustuko ditu. Eta Txabela gustatzen zaio. Ai, Txabela. Txabelak esaten zuen bezala. Planeta, metraileten ordez, bibolinez eta gitarrez bete beharko litzateke. Frida Kahlo. 1910. Mexikoko iraultzak erditutako alaba dugu Frida. Ondoren, autobus batek horma baten kontra erditu zuen. Eta azkenik, bere Diego. Bere Diegok erditu zuen. Eta hainbestetan erditua izan zenez, minez eta plazerrez bustirik bizi izan zen. Dumaka, dumaka, dei, dumaka, dei, darum, dam, dam. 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 Tenochtitlan, hiri ospetsuan, etxe ederrak aurki ditzakezu. Horietako batzuk lorez apaindutako pareta ederrak dituzte. Paretak harrizkoak dira. Teilatuak zedro usaidunez eginak. Etxe horiek Kuikakali izena dute. Kuikakali. Bertan, haurrak, nerabeak eta gazteak elkartzen dira. Beti ere, gizon edo emakume heldu eta jakintsuen gidaritzepean. Zertarako? Dantzatzen eta kantatzen ikasteko. Tenochtitlanen kuikakali asko eta asko daude. Horregatik, aitona amona azteka guztiek dakite ongi baino hobeto dantzatzen eta kantatzen. Yo disfruto de esta vida que me ha tocado en suerte. A esta tierra le prometo gozar hasta que me ausente. No me alcanza con soñar lo que hay allá en el aliento. Pa soñar con otra vida, cierro los ojos, intento. Goiz batez, Frida esna zegoela, kuikakali bateko baratzera ibiltzera joan zen. Hainbat egunez ekaitza nagusitu ondoren, azkenean eguzkia atera zen. Landareek eta zuhaitzek distira egiten zuten kolorez beterik. Txoriak kantari, neskatila batzuk entzuten ziren jolasean. Urrunetik artaburu errearen usaina nabaritzen zen. Iskin batean gorderik, Fridak tximu bat ikusi zuen. Txikia, beltza, ikatza bezain beltza. Eskuak lokatzez beterik zituen eta gorputza margotzen ari zen. Aurrez ezagutzen zuen tximutxoa. Elkarrekin jolasean ibiliak ziran lorategiatan zehar, korrika, izkutaketan, baita asetu arte sagarrak jan ere. Goiz hartan, beraz, Fridak tximuak sortutako jolasean parte hartu zuen eta bere gorputza margotu zuen. Lurrez eta urez margotu zuen bizia emanez. Etzanda zegoen bitartean margotu zuen eta handik, sabeletik, ibaiak agertu zitzaizkion, animaliak, zerua agertu zitzaion. Ah. Baina, horrez gain, sasiak eta arantzak ere sortzen hasi zitzaizkion. Sasi horiek harrapatu egiten zuten eta ez zioten mugitzen uzten. Harrapatu eta korapilatu egin zuten, preso utzi arte. Fridak askatzeko ahalegin guztiak egiten zituen borroka biziz. Indar guztiak agortu zituen, baina ez zuen lortu behatz bakar bat ere mugitzea. Ordurako tximua desagertua zen. Fridak oihukatu egin zuen, baina pertsona askorengandik hurbil egon arren, inork ez zuen entzuten. Betirako preso izanen zela pentsaturik, bere buruaz beste egiten saiatu zen. Saiatu zen, baina ezin izan zuen. Orduan, bere ondoan, kolibri bat ikusi zuen. Beltza, ikatza bezain beltza. Hilda. Hori ikusita, Fridaren bihotza izutu zen bularretik atera eta handik lekutu zen. Gorputzetik ihes egin zuen. Erdi hilik eta bihotzik gabe. Baina bizitza sufrituz. Buru gainean biraka zituen tximeletei laguntza eskatu zien. Bakoitza kolore batekoa zan, eta indarrez eta irriz hegan ari ziren belarrira honako hau xuxurlatuz. Zergatik ez zatoz gurekin? Zergatik? Zatoz ba gurekin? Zatoz, zergatik ez? Bai, bai, zatoz, zatoz, zergatik ez zatoz gurekin? Beti pentsatu izan zuen, tximeletek bizitza zekartela hegaletan udaberria zetorrenean. Tximeletak entzun zituen. Zergatik ez haiekin joan? Zergatik ez haiekin joan? Zatoz, zatoz gurekin, zatoz. Zergatik ez haiekin joan? Orduan, bere burua hegan joan zen, gorputza lurrean utzita joan zen hegan. Hegan egin zuen baratzeko lilien eta zuhaitzen artean. Hodeinetarantz hegan egin zuen, urrun, atzera begiratu gabe. Eta pozez beterik oihukatu zuen. Zertarako behar ditut bada oinak, hegalak baldin baditut hegan egiteko. Eta hegan egin zuen, hegan egin zuen, Tenochtitlan zeharkatu zuen. Basamortua zeharkatu zuen. Ozeanoa zeharkatu zuen. Eta ez zen gehiago berriz itzuli. Fridak esaten zuen, berak ez zituela ametsak margotzen. Berak bere bizitza margotzen zuela. Eta gehien ezagutzen zuena margotu zuen bere burua. Mexikoko tradizioak margotu zituen. Maitasunean zortea dakarten kolibriak. Berpizten gaituzten tximeletak. Eta lizunkeria irudikatzen duten tximuak. Margotu edo kantatu zion Txabelarekin batera Lloronari. Seme-alaba galdu ostean, ibaietan barrena negarrez dabilenari. Oinazea margotu zuen, gozamena margotu zuen, sakonki bizitzeak dakarren gozamena. Gozar, gozar hasta que me ausente. Gozatu, gozatu ezer ezean amildu arte. Dumaka, dumakarei, dumakarei, darum dam dam. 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 Yo disfruto de esta vida que me ha tocado en suerte. A esta tierra le prometo gozar hasta que me ausente. No me alcanza con soñar lo que hay allá en el aliento. Para soñar con otra vida cierro los ojos, intento. Para enseñarme a volar voy a pedirle a los vientos que me eleven allá alto y me dejen un intento. Yo no sufro, no se crean, mi grito no es de dolor. Voy a agarrar a las penas, voy a cambiar el color. Más tiempo quiero tener para jugar con mi suerte, de haber caído en la tierra y de esquivar a la muerte. Crecí pensando en la vida, la muerte no me ha llamado. Amo el respiro profundo, así yo le he contestado. Para enseñarme a volar, voy. Voy a pedirle a los vientos que me eleven allá alto y me dejen un intento. Yo no sufro, no se crea, mi grito no es de dolor. Voy a agarrar a las penas, voy a cambiar el color. Yo no sufro, no se crea, mi grito no es de dolor. Voy a agarrar a las penas, voy a cambiar el color. Txabelak esaten zuen, agur, ez da inoiz agurrik esaten. Esaten da. Maite zaitut!